Iruñean, Bidasua itzulian, bazenekan ametsa gaurkoa, El mayor tongo de la historia. baina nola junda gaur. Ez ongi, egun gogorra, luzea, eta, saiatu gara pare bat aldiz iesaldi hori bilatzen Lizaietara aietzeko abantaia horrekin eta gure karta jolasteko ezin izan dugu lortu, baina, lehiakortasun sariakin konten. Lehiakortasuna baino, etxekortasuna bazenekan gaur irabazita, etxeko danak hemen zeren. Bai, gaur egun espeziala, aspalditik markatua, eta horixe, eskertzea hurbildu dien guztiei. Ere, salkapen nagusian, ez zera gain urrun, lehenengo urteko txirrindularen artean ondo, eta jabetuta, biharkoa gogorra, baina, protagonista izateko helburuarekin aterako zarela. Bai, berriz bihar bertzegun bada, baditu gauza batzuk airean nola ez daudena gainen urrun, eta hoien bila, azken eguna ez dago deus galtzekorik. Sorte, Onarri. Eskerrik asko.